Kaixo, bideo honetan bigarren mailako inekuazioak aztertuko dugu. Metodo desberdinak erabiliko dugu bigarren mailako inekuazioak ebazteko. Alde batetik ikusiko dugu emaitzak zuzen errealean, gero antolatuko dugu informazio guztia ikurren taulan, eta azkenik ulertuko dugu inekuazioen esanahia bere ebazpen grafikoa aztertuz. Bigarren mailako inekuazioak ebazterakoan zuzen errealean, lehenengo gauza egin behar duguna da kalkulatu ia zein balioetarako ekuazioa egiten den 0. Beraz, hau da, ekuazioa ebatzi. Hau da, soluzioak eta erroak lortuz. Hoiekin lortuko duguna izango da zuzen errealea tartekatu. Segun eta zenbat soluzio lortzen dugu zan ekuaziotik, tartekatuko dugu, bat, bi edo 3 tarteetan. Adibide bat egingo dugu. Hartuko dugu x karratu ken 12x gehi 35 handiago edo berdina 0. Ebatzi egingo dugu bigarren mailako ekuazioaren bitarte. X karratu ken 12x gehi 35 berdin 0, bigarren mailako ekuazioen formulagaz, ateratzen dugu bi balio. X berdin 7 eta x berdin 5. Honek balioak eroaten dugu zuzen errealera eta kokatzen dugu x berdin 5 eta x berdin 7. Lortuz, 3 tarte bat, 2 eta 3. Orduan badakigu 5 eta 7 x berdin 5 eta x berdin 7 ekuazioaren balioa 0 dala. Beraz, pentsako dugu, honek balioek betetzen da behin ekuazioa, eta horretarako behiratzen dugu inekuazioaren desberdintza. Orduan, dino, adierazpenean lortzen den balioa izan behar da 0 baino handiago edo bardina. Kasu honetan, 0 danez, 0k betetzen dau inekuazioa. 0, x berdin 5 eta x berdin 7 betetzen dabe inekuazioa. 0 baino handiago edo berdinak direlako, kasu honetan bardinak direlako. Orduen, hor margosten dugu puntua beteta. Orduen, orain pentsatu behar dugu, ea tarte bakoitzean dagozan balioek betetzen daben. Orduen, tarte batean dagozan balio guztiek joera berdin eukiko dabe. Hau da, edo denek betetzen dabe inekuazioa, edo denek ez. Eta hori tarte bakoitzean. Orduan, guazen lehenengo tartera. Eta hartzen dugu balio bat, minus infinitotik 5 dagoan balio bat, adibidez, 4. Orduan, ordezkatzen dugu inekuazioan 4 karratu minus 12 bider 4 gehi 35, hori bardin 3 da. 3, 0 baino handiagoa da. Beraz, esan nahi dau, inekuazioa betetzen dala. Orduan, hemen ipiniko dugu, baietz. Hemen, inekuazioa betetzen da. Guazen bigarren tartera. Eta orduan, hartzen dugu 5-etik 7 balio bat, adibidez, 6. Ordezkatzen dugu inekuazioan, 6 karratu ken 12 bider 6 gehi 35, berdin minus bat. Minus bat ez dau betetzen inekuazioa, ze minus bat 0 baino txikiagoa da, bestera batera esan aldugu. Minus bat ez dala 0 baino txikiago edo bardina, ez da betetzen. Beraz, bigarren tartean ipiniko dugu ezetz. Eta hirugarren tartean hartzen dugu balio bat, demagun x berdin 10, 7 baino handiagoa dana, eta ordezkatzen dugu gauza bera. Orduen, kasu honetan, bebai ateratzen da 0 baino handiagoa. Beraz, zer esan nahi dau? Inekuazioa tarte honetan ere betetzen dala. Beraz, dekogu lehenengo tartean eta hirugarren tartean betetzen dala, eta bigarrenean ez. Beraz, azpimarratu egiten dugu tarte horrek zuzen errealean, eta guazen orain emaitza aztertzera. Orduen, emaitza izango litzateke. X balio bat, minus infinitotik 5 artean dagoana, eta 7tik infinitoren artean. Orduan, lehenengo idazten dugu, lehenengo tartean minus infinitotik kakoarekin, minus infinitotik bosta posiblea denez, tarte barruan dagoanez, egitzen bosta posiblea da izatea. Eta bigarren zatia, izango litzateke, 7tik infinitora 7, izango litzateke denez, 7tik plus infinitora 7 kortzetea bebaiz, 7 posiblea dalako. Eta bildura, ikurre pintzen dugu bitartean artean. Bigarren metodoa izango litzateke ikurren taula. Ikurren taula deitzen dutzegu, azken baten da modu bat, taula baten bitartez, faktore bakoitzaren joera, ikurra, inekuazioaren balioa, antolatzeko.
Vale? Egia esan ondo datorkigu taulekin hastea, datorren urteari begira, funtzioak eta irudikatzen duzuenean, ikurreta, tauletan hainbeste informazio antolatzea ondo etorriko jakulako. Orduen, da beste ikuspuntu bat. Orduen, kasu honetan egingo duguna izango da deskonposatu inekuazioak faktoretan. Vale? Eta behin faktoretan deskonposatuta, gogoratu hasi zinenean zenbaki osoen arteko biderketak aztertzen, ikusi zendu ezala ikurren erregela, bai? Orduen badakizue, biderkatzen dugunean, positibo bider positibo, emaitza da positibo, minus bider minus, plus, bai, plus bider minus, minus, eta minus bider plus, minus, bai? Azken baten oinetan oinarrituko gara. Bai, eta orduen, aztertu beharrean, aurreko metodoan bezala, bakarrik inekuazioaren ikurra, orain, deskonposatuko dugu inekuazioa faktore desberdinetan, eta aztertuko dugu faktore bakoitzaren ikurra tarte bakotzean. Vale, orduen, lehenengo pausoa, izango litzateke deskonposatzea. Orduen, deskonposatzeko, polinomio bat deskonposatzeko, kasu honetan bigarren mailako ekuazioa denez, erabiliko dugu bigarren mailako formula. Baina izan daiteke, biderkagai komuna, bigarren mailako ekuazioa, labur bidezko formulak, Ruffini, bai, metodo guzti horiek. Azken baten faktorizatzeko. Ordun, bigarren mailako ekuazioen formula erabiltzen dugu eta lortzen dugu lehengo balioak, 7 eta 5. Hoiekin faktorizatu egiten dugu ekuazioa eta daukagu x-ken 5 bider x-ken 7. Handiago edo bardin 0. Orduen, lehen bezala, honek balioek 7 eta 5 zuzen erreala tartekatuko dabe. Zuzen erreala hemen daukagu. Azken baten, lehen irudikatutakoa hauze da. Hau da zuzen erreala. Eta kokatzen dugu 5 eta 7 balioak. Orduan, lehenengo gauza pentsatuko duguna izango da, ia 5 eta 7 betetzen da benin ekuazioa. Eta lehen bezala, pentsatu 5 eta 7 nondik atera dugu? Atera dugu bigarren mailako ekuazioaren formulatik, hau da, berdindu dugu 0rekin. Orduan, balio hauetan, adierazpen algebraiko honek hartzen dagoen balioa da 0. Eta 0 betetzen dago? Bai, kasu honetan, bai betetzen da. Marratxu hau ateratzen danean, orduntze, esan nahi dago, balio hauek betetzen da bela. Orduen, 5 eta 7 betetzen dabe. Orain, pentsatuko dugu tarte bakoitzean, hemen daukagu lehenengo tartea, bigarrena eta hirugarrena lehengo tarteak, berdin-berdina. Baina orain, frogatu beharrean inekuazio guztia, adierazpen algebraiko guztia, orain frogatuko dugu faktorez faktore. Orduan, goazen lehenengo aztertzera. Orduan dinogu, x ken 5. Bakarri fijatuko gara binomio honetan. Eta hartzen dugu minus infinitotik 5era doan balio bat. Demagun 0. Eta dinogu 0 ken 5 minus 5. Orduan, ze ikur hartzen dago? Negatibo. Idazten dugu hor, bakarrik ikurra. Hartzen badugu beste balio bat, demagun, minus 8. Minus 8 ken 5, minus 13, bai da negatibo. Hau da, tarte honetan minus infinitotik 5era dagozan balio guztietan, binomio honek hartzen dagoen ikurra, izango da negatibo. Hurrengoa, 5etik 7. Eta hartzen dugu balio bat, demagun, errezena orain 6, ezta? 6 ken 5 bat, positibo. Bai, idazten dugu positibo. Eta 7tik plus infinitora edo zein balio, adibidez, 1000. 1000 ken 5, positibo. Eta ipintzen dugu ikurra. Bai argi itzi behar dugula, 5 eta 7 balioek ezin dugu salartu. Honek joera desberdina dukie. 5 eta 7 ordezkatzerakoan ekuazioan, lortzen dugun balioa da 0. Eta hori desberdina da. Ez da, ez positibo, ez negatibo da 0. Orduen, hemen zuzen errealean kokatzen dugu balioak ezin dugu sartu. Goazen bigarren binomiora, x ken 7. Ordezkatzen badugu, adibidez, minus infinitotik 5era dogan balio bat, emagun 0, 0 ken 7 negatibo. Minusa. 5etik 7 balio bat, 6. 6 ken 7 negatibo. Eta 7tik plus infinitora, demagun 8, 8 ken 7 bat, positibo. Bete dugu. Orain kalkulatu behar duguna, izango da inekuazioak hartzen dagoen balio orduan. Hemen, astu inate pintzea, izango litzateke x ken 5 bider x ken 7. Eta biderketa egin behar dugunez,
binomioen biderketa egiten dugu. Aztertu, pentsatu, inekuazioa kasu honetan, fijatzen bagara desberdintzaren ikurran, ipinten dabala 0 baino handiago edo berdina. Hau da, positiboa, bale? Atera jatzen potoloa. Bale, positiboa. Bale, orduan hemen idatziko dugu, positiboa. Bale, orduan orain biderketa egiten dugu. Minus, bider minus, plus. Plus, bider minus, minus. Eta plus, bider plus, plus. Gu bilatzen gengo zana, zan positibo izatea. Beraz, betetzen diren tartetan, hauek dira. Lehenengo izango litzateke minus infinitotik bostera dagoan tartea, eta bestea 7tik plus infinitora dagoan tartea. Hau da, lehen atera dugu zan balio berdinak. Bale, orduan idazten dugu, x izan behar dela balio bat, minus infinito eta bosten artean, edo 7tik eta infinitoren artean. Eta idazten dugu minus infinito betikakoarekin, bosta kortxeteagaz posiblea dalako, eta 7 kortxeteagaz posiblea dalako bebai. Eta plus infinitor arte. Azkenik ebatzi ingo dugu bigarren mailako inekuazioa bere ebazpen grafikoa aztertuz. Lehenengo gauza gogoratu behar duguna da x karratuken 12x gehiago eta 15 benetan dala funtzio bat. I bardin x karratuken 12x gehiago eta 15. Bigarren mailako funtzio polinomiko bat, beraz funtzio kuadratiko deitzen duguna, eta bere adierazpen grafikoa parabola bat da. Hauze, hemen daukagu nahi zuzen, hau GeoGebraren bitartez egina dago. Bigarren mailako inekuazio hau ebazten dugunean, benetan gauz sistema hau ebazten. Sistema honetan gauz kalkulatzen, ia funtzio kuadratiko honentzako, hau da, parabola honen zein puntuetan, iren balioa 0 baino handiagoa da. Parabolaren zein puntuetan, iren balioa 0 baino handiagoa da. Argi dago, honek puntuetan direla. Azken baten, x ardatza banatzen dauz. I ordenatua positiboa eta negatiboa diren puntuak. Hemen, x ardatzean, iren balioa 0 da. I bardin 0, x ardatzean. Gainetik, puntu guztiak daukie ordenatua edo i positiboa eta azpitik negatiboa. Beraz, kalkulatzen ari garenean, i 0 baino handiago izatea, gagoz aztertzen, ia zein puntuetan parabola dekon i positiboa. Eta bi adar hauek dira, bi zatitzu honek dira. Baina guk emaitza ematen dugunean, emaitzan bakarrik adierazten dugu x. Beraz, puntu guzti hauentzako adibidez, x berdin batean, kalkulatzen badugu, bilatzen badugu parabolaren puntua, badago gainetik, x ardatzaren gainetik, beraz, da i positiboa. X berdin 3, bebai, gauza bera, goitik. Baina adibidez, kalkulatzen badugu, x berdin 6-ren puntua, hauzi izango da, eta da negatibo. Beraz, desberdintzen dugu, ordenatu positiboa edo i positibo, eta ordenatu negatibo edo i negatiboa. Beraz, emaitza, adierazten dugu, minus infinitotik bostera, x minus infinitotik bostera, dagozan puntu guztien ordenatua, goitik dago, beraz, i positiboa da. Bostetik 7ra negatiboak eta 7tik infinitora positiboa. Eta kasu honetan bostan eta 7 bai onartzen dugu, i posiblea dalako bai 0 izatea.